Kaixo, egunaz naiz eta indar eskemaren azalpena egingo dizuet. Indar eskema funtzionamenduan jartzeko lehenengo S489 selekzionadoreari eman behar diogu. Honek korrontea pasatzean utziko du lehenengo magnetotermikora eta gero diferentzialera. Hauek bi aktibatzean linea guztietatik pasako da korrontea. Baina nola ez daude kontakturik presionatuta, momentuz ez da ezer gertatuko. Orain KM bat lehenengo kontaktua dena, honek 500ko abiaduran biratzen du norabide batean. Norabide bera izango du KM2 kontaktua 1000ko abiaduran eta gero ere bai KM3 norabide berean baina 1500ko abiaduran. Gero frenoak 1500ko abiadura dauka, baina norabide aldatzen du. Hau hiruen kontrakoa, frenatzeko erabiltzen delako. Ere bai, freno hau KM4-ren abiadura eta noranzko berdina dauka. KM4 voltatzeko erabiltzen delako. Gero, kontaktu guztiak errele termikoak izaten dituzte, hauek izango ziren. Eta hauek sobrekargetatik babesteko erabiltzen dira. Gero, frenoak ere bai ikusten dugu resistentzia batzuk dituzela. Eta hauek da, biraketa aldaketa egiten denean, ez sobrekalentatzeko motorra. Orain, funtzionamendua izango litzateke ematen diogu KM bat lehenengo abiadura mantentzen da, nahiz eta ez ikusi. Gero, KM2 ematen diogu ere ez da ikusten, baina motorra bigarren abiaduran dago 1000ko abiaduran. Gero, KM3 1500ko abiaduran dago, orain bai ikusten da motorra aktibatuta dagoela. Gero, finalera heltzen da, eta KM4 1500ko abiadura noranzko kontrakoan dago motorra aktibatuta. Eta azkenik frenoa, pultsatzen badiogu, ere beste norantza dauka eta 1500ko abiaduran. Ere bai, KM4 linea aldatu diogu noranzko desberdina izateko. Kaixo, ni David naiz eta gure aginte eskema azalduko dizuet. Lehenengoz, hemen daukagu magneto eta diferentziala bipolarrak. Gero, hemen daukagu errele termikoen kontaktuak, KM bakoitzena. Gero, hemen azpian daukagu Z emergentzia, S1 da paroa, S2 pultsagailu martxa, S6 final de karrera bat. Hemen behan daukagu elektrobalbula bat, paraleloan dago beste argi bat, H bat. Hemen denboragailu bat, KTI bat, eta bere kontaktu temporizatuak. Gero daukagu S8, beste final de karrera bat. Hemen KM batko kontaktu generala, bobina. Hemen sentsor fotoelektriko lehenengoa. Hemen dago KM2, sentsor fotoelektriko bestea, bigarrena, eta hemen hirugarrena dago. Hemen KM3, S8 berriro, baina kontaktu erekiekin, beste elektrobalbula bat eta beste argiarekin paralelo moduan. Beste denbora gailu bat, KTI 2, bere kontaktu temporizatuak, eta behan daukagu beste final de karrera bat S6 eta KM4 bobina, eta azkenik daukagu beste kontaktu KMF da frenoa egiteko, eta KTF beste denbora gailu bat frenoa ere egiteko. Orain azalduko dizuet proiektu honetako funtzionamendua Simon. Lehenengo aktibatuko behar dugu magnetotermiko bipolarra eta
diferentzial bipolarra, ikusten dugun estentsioa alegatzen da bera, eta pasatu ondoren aktibatu behar dugu paz teklado pasatzeko tentsioa. Vale, hemen behan ikusten dugunez S2 dago eta pultsatzen badugu bakarrik ez doa funtzionamendua. Zergatik ere egon behar da S7, baina ikusten dugunez S2 bakarrik ez doa. Eta ere S7 bakarrik berdina. Orduan, aktibatuko behar dugu batera. Orain ikusten dugunez elektrobalbula aktibatzen da, ere bere argiarekin eta denbora gailu bat dagoela kontatzen, botila betetzen. Orduan, denbora hau amaitzen denean, bere kontaktuak aktibatuko dira eta ikusten dugunez, kame bat aktibatu da. Non 500-neko abiadura aukiko du motorra. Gero lehenengo zentsorea elebatuko du botila eta horrengo abiadura joango da 1000 da kame 2. Gero beste zentsorearekin kame 3 aktibatuko da, 1500-erako abiadura aukiko du eta azkenik hirugarren zentsorearekin ikusten dugunez aktibatzen dugu eta berriro aktibatuko da kame bat. 500-eko abiadura aukiko du berriro. Ailegatzen denean S8 final karrera ukitzeko geldituko da botila berriro betetzeko. Hor ikusten dugu aktibatzen dela elektrobalbula eta bere argia eta beste denbora gailu bat betetzen ari dela botila. Denbora hau amaitzean, aktibatzen da bere kontaktuak eta kame 4 aktibatu da, non bueltatuko da 1500-era. Eta azkenik, ailegatzean S7-ra, hor amaitzen da funtzionamendua. Eta orain ikusteko nola funtzionatzen duen zeta, berriro frogatuko dugu hau, aktibatzen dugu, denbora gailua aktibatzen da. Amaitzen denan denbora bere kontaktuak ixten dira. Kame bat 500-era berriro joaten da. Ostean lehenengo zentsora, 1000, bigarren zentsorea, 1500. Eta 1500 doazena, frogatuko dugu, zeta ematen. Ematen dugu zetari, eta ikusten dugunez, funtzionamendua gelditzen du. Kaixo, gu Nax eta ni David gara eta gure montaia aurkeztuko dizuegu. Lehenengo indar eskema aurkeztuko dugu, non kame bat egiten dugu 500 abiadura, norabide berdinara, gero kame 2-rekin bigarren abiadura, eta gero hirugarren kame 3, hirugarren abiadura, 1500. Gero norabidearekin aldetzen da kame 4-rekin, 1500 eta abiadurarekin. Orain eragile eskema frogatuko dugu eta hasieran dena hasteko egon behar da S2 bultzatuta eta lehenengo 7.
sensore hori aktibatuta. Bata edo beste bakarrik badago ez du funtzionatuko. Eta gero biak eman ez gero, denbora bat pasata gero, hori ez duten du ura betetzen ari dela eta hau saltzeko egingo gara. Horrein bostehuneko abiadurarekin dago eta hor detektatzean botila pasatzen ari dela, hurrengo abiadurara pasako egingo da, hau. Eta berriz ere 1000 abiadurarekin dagoenean, hurrengora pasatzean 1500era joango da. Orain, abiadura motetu behar du, egiteko beste gogorrarekin, eta honekin egiten da, berriz sartzen da bostehuneko abiadura, eta orain, botatzeko zortzi pilontatu behar du, botila betetzen duan bitartean, eta denbora pasatuz gero botila betetuta dagoenean, 1500eko abiadurarekin botako da beste alderantz. Ez ezazpi botzatu egin arte. Eta berriz hasi alda gure ziklo. Orain dena elkarrekin probatuko dugu eta orain hasiko da gure zikloa. Botila betetzen dago eta denbora batez betetzen da, hau aktibatzen da eta abiadura hartzen da bostehuneko abiadurarekin. Horrengo abiadura helduko da, abiadurarekin eta horrengo oraia 1500ekoa. Orain frenatuz joango da, berrizene batera, eta gero, ya ez zortzi heltzean, helduko da denbora batez botila betetzen den bitartean, eta berriz bueltako da 1500eko abiadurarekin. Ez zazpira zenbatzen. Ere badago frenado zeta emergentzia dela, pues, 1500eko abiadura dagoenean, bueltatzeko eta dena gelditzeko, pues, ematen dio berriz 1500eko abiadurarekin, baina beste alderantz dena gelditzeko, eta orain hori jorratuko dugu. Orain 1500 dago abiadura, baina sentido batera, eta orain beste aldera joango da, eta zeta emanez, eta geldituko da gutxinaka motorra.